Berian kontatu zuen proiektua zertan datza eta zein bat gauza egiten zuen. Bueno, elkarrekin izagutu ginen, nik Altsasunda leitzan iten lana, dietista bezala. Vale. Eta sare sozialetan ez naiz oso aditua, ez zait gehiagi gustatzen. Eta mirentxuri deitu nion, porque gustatzen zitzan asko zelan egiten zuen. Bikain. Mendikin, argazki asko mendin egiten zituen, eta lotura asko naturarekin. Urduan berai deitu nion, eta hola hasi ginen, ezagutu ginen horrela. Bai, eta hasi nintzen bere rede sozialak eramaten, ere bai egin nion marka personaleko sesio bat, eta hor gustatu zitzaion nire lana, eta berak proposatu zidan egitea proiektu bat berarekin. Eta proiektu hori da Jan Lokal Pentsa Global. Eta orduan, pentsatu zenun hau da pertsona egokila eta ezagutu zinaten da aurrea, ez da? Bai. Eta, bueno, ze gauza prestatitu zue, ze egiten dezue bertan badakit, pentsatzen dut jakiekin zerikusia dakala, eta... Bueno, azkenean sortu zen proiektu hau, ez? Gu nahi ginuna zen garrantzi eman de bai lehen sektoreari, eta orduan, inguruko abeltzainei da, beraien lana ez ikustaraztea. Ze azkenen uste dugu garrantzitsu dela, dietista bezala ni garrantzi ematen diot ongi jateari, baina de bai uste dut jakitean ondik heldudan produktua eta nola daun ekoiztuta oso garrantzitsue dela. Bai, hola dakigu benetan zeigen jatea. Hoi da. Eta eman bizibilitatea bideoekin eta argazkiekin gero rede sozialetan. Ze ona. Baina adibidez, zuek zeiten dezue, jendia esan zer nola elikatu behar duen, edo bai ja erosketetatik anasita, edo nola da historia? Bultzada ematen diuna da elikadura jasangarri batei. Orduan guk iten duena da, imaginatu, ez dakit, adibidez leitzako neska batekin ondu ginen, nahiara txokosfera, eta berak txokolatea manipulatzen du, orduan guk jakina egin txokolate hori non erosten zuen, nola ekoizten zuen, ze osagarri bautatzen dazkion, nola egiten duen, ze aditibo naturalak erabiltzen duen kolorea emateko. Orduan pixkat hori. Bai, dana aztertu jakiteko zure klientei esan aldiozun hau hartu edo ez hartu, edo noa bideratu, ez da? Hori da. Ze gauza, ona.